Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur urtarrilaren 11 asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Foruzaingoa 38 urteko emakume baten heriotza ikertzen ari da Tuteran. Gorpua bere etxean aurkitu dute asteleheneko goizeko 10:30 aldera. Adinekoen egoitzetan pandemiaren 6. olatuari aurre egiteko prebentzio neurriak ez direla hartu eta enpresa kudeatzaileek langileen bizkar gainean pandemiaren ondorioak jarri dituztela salatu du LAB sindikatuak. Euskal preso politikoei ezartzen zaien salbuespen legedia bertan behera uztea eskatzeko 100 lagunek parte hartu zuten Iruñan larunbatean egindako manifestazioan. Nafarroko eta Espainiako gobernuak eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoko lanean ari dira abenduko uholdekan kaltetutako eremuetan egin beharreko jarduketetan. 3.336 positibo erregistratu dira, astelehenean Nafarroan 250 lagun ospitaleratuta daude, hauetariko 31 lagun zainketa intensiboko unitatean. Urtebetean langabeziak inoiz izan duen jaitsirarik handienarekin amaitu du Nafarroak 2021. Astelehenean ireki da aizia ostegunak eta ostiralak programaren barruan 75 urtetik gorakoei zuzenduta, urtarrilan eta otsailean antolatutako jardueretan izen emateko epea. Iruñako udalaren gizarte enpleguko programetako eta lantegi eskoletako parte hartzaileek birgaitu dituzte etxe bizitza arazo dituzten adinekoei eskaintzen zaizkien udal apartamentuak. Garaikide zikloak 2022an musika antzerketa argazkigintza dakartza otsailaren 2 arte Kondestable TV Boxan eta Nafarroko antzerki eskolan. Iruña ikastetxetara gerturatuko da berri emailei esker, 2. hezkuntzatik unibertsitatera bitarteko ikasle beren kidei helaraziko diete Iruñako gaztendako kultura prestakuntza aisialdi voluntariotza eta lan eskaintza. Nafarroako turismo arduratsu eta kontzientearen aldeko apustua egin du Fitur 2022an.